Kaixo, gaurko honetan elikagai transgeniko eta elikagai ekologikoi buruz hitz egingo dugu. Orain dela gutxi hasitako eztabaida bat da, batzuk alde batean daude eta bestatzuek bestean, baina argi dagoena da urte batzuk pasata gehiago jango ditugula elikagai transgenikoak. 2050 urtean zientzialariek berrikusi dute jaten ditugun elikagaien 70% transgenikoa izango dela. Niri elikagai ekologikoak asko gustatu arren nahiago ditut elikagai transgenikoak. Izan ere, etorkizuna begira klima aldaketaren ondorioz, elikagai ekologikoak hasteko zailtasun handiagoak izango dituzte, baina transgenikoak temperatura altuetara bizitzeko aldatu egin aldira. Esan duan bezala, transgenikoak DNA aldaketa izan aldute. Hau da, beste landare baten gaitasunak landare horretara pasatzen dira. Honek molekula aldaketak ekartzen ditu. Bertan, erreakzio kimiko bat egongo da. Produktu ezagunenak, urrea, hau, eta tungsteno edo wolframia bikoitza dira, eta baita ere hidrolizazio metodoa. Hidrolizazioa, konposatua deskonposatzeko ura, H2O erabiltzen den erreakzio kimikoa da. Erreakzioa esan dezaken substantzien artean gatzak NaCl lotura ionikoa daude. Uretan disolbatzerakoan gatz horiek osatzen dituzten ioiek hidronio edo oxonio H2O ioiekin kombinatzen dira eta hidroxilo OH ioiekin edo baita ere biekin. Ioi horiek uraren disoluzioa eta autotropositisiek datoz. Honek uraren disoluzioaren orekaren eraldatze bat eragiten du eta ondorioz pH-aren balioa aldatu egiten da. Jakina elikagai transgenikoak berotegi efektua areagotzen dutela, baina elikagai ekologikoek gehiago kutsatuko dute. Ikertzaileek 750 landa eremu aztertu zituzten eta ateratako ondorioak hauek dira. 1. Ekologikoek landa eremu gehiago behar dutela hazi berdinak sortzeko. 2. Transgenikoek landa eremu txiki batean landare gehiago izan aldira. Hau da, hazi landatu nahi baditugu, transgenikoak landa eremu txikiago batean hazi aldira, baina ekologikoek aldiz landa eremu gehiago behar dute. Eta azkena hirugarrena, transgenikoek produktu kimiko kutsatzaileak erabiliarren, ekologikoek landa eremu gehiago behar dutenez gehiago kutsatzen dute. Egia da, elikagaia genetikoki aldatuta daudenean kalteagarriagoak izan daitekela gure osasunari kalte egiten dietelako. Baina zagar ekologikoek kobre sulfatoa botatzen zaie. Konpatzabat honek kobre atomo bat, sufre atomo bat eta 4 oxigeno atomo ditu molekula bakoitzak. CuSO4. Lotura ionikoa du, izan ere, kobrea metal bat, oxigeno eta sufrarekin ez metalak elkartzean lotura ionikoa sortzen du. Ez metal bat metal batekin elkartzen delako. Konposatu hau, lortzeko kobrea Cu azio sulfurikoarekin H2SO4 erreakzionatzen da, eta hau da bere doikuntza. Erreakzioa hau desplazamentu erreakzioa da. Hidrogenoarekin zer gertatzen den azaltzeko Lavoisier legea aplikatu behar da. Erreakzioa zabalik egin behar dugu, hau da, tapa gabe, substantzia bat, kasu honetan dihidrogenoa, gas moduan airarekin nahaztuko da, eta kobre sulfato soilik izango dugu. Jende askok esaten du transgenikoak bakarrik itxura oinarritzen direla, baina ziur nago, supermerkatura egiterakoan itxura behago duen fruitu edo barazkiak hartzen dituzuela, eta horrek segurazki transgenikoak direla. Gaixotasunei erreparatuz transgenikoak osonak dira gure gorputzerako, antioxidatzera dituzte. Honi gaixotasunei egiten die. Batzuetan minbizia sortu aldute, baina erreparatu behar da pertsonaren dieta eta osasun egoerari. Ez da komeni elikagai horriek jatea, egunero jatea. Egia da alergia berriak sor ditzakela, baina ezin dugu honek egitari utzi. Honek onura asko ekarri ditu herrialdeetan klimaren egoera eskasa dela. Adibidez, izokin bat sortu dute urrotzetan bizi dena. Horrela, Alaskan bizitako jendea edo Groenlandiakoak arraina jateko aukera izango dute. Bestalde batetik, elikagaia jaterakoan nutrizio bizi funtzioa betetzen du. Hau, digestio aparatutik sartzen da, eta berde lortutako mantenogai eta nutrienteak zirkulazio aparatuaren bidez zelula guztietara eramaten du osasuntsu egoteko. Arnaz aparatuaren bidez, errekuntza erreakzioaren gatik, albeoloetan gas trukaketak gertatzen da, eta CO2 kanporatzen du. Iraitza aparatutik beharrez ditugun hondakinak kanporatzen ditu. Funtzio hau beteta gure gorputza energiarekin dago. Baina elikagai transgenikoak jaten baditugu, mantenugai gehiago dituenez, gure gorputzan energia gehiago egongo da. Ni proposatuko nuken hobekuntza bat, hoien nasketa bat egitea da.
Hau da, ekologikoen gauza onak eta transgenikoen gauza onak elkartu elikagai osasuntsuagoak izango dira, eta planetarentzako ez da kaltegarria izango. Guztia ikusita argi dago elikagai transgenikoak hobeagoak direla, bai osasun aldetik eta bai produktu eta kutsadura aldetik. Gainera, klima aldaketaren ondorio zientzialariek ziurtatzen dute elikagai transgenikoak jaten ohitu behar garela. Hau da, hobe direla elikagaiak zientifikoki aldatuak eta ez ekologikoak. Zuk zer nahiago duzu, transgenikoak ala ekologikoak? Hurrengora arte, agur!